Azarako geita mar 2023an Euskal Herri osoan zehar Greba feminista orokorra badator entzun Etxean ospitalan edo kalean zentzalan agiru gure ganean Zubitartean etxan da sofa ganean Dani lan ezito taldo ez dinean Dani lan ezito taldo ez dinean Dani lan ezito taldo ez dinean Gokandu gari, aitorta gabe Zaintza lanak egiten ditu de balde Era prekarioan, kontratu gabe Grebara goazeko kotu gandu gabe Greba feminista oro korre dator euskal herrida Zaintza lanak Zarako geita mar Zaintzak familiarizatuta daude Familiarizatuta, feminizatuta, arrazializatuta eta privatizatuta Eta zaintzak prekarietatearen sinonimo bihurtu dira